Inigorekin ariketa fisiko egin eta gero, gorputzari begira jarriko gara mindfulnessaren bitartez. Meditatu egingo dugu jarraian. Beti bezala, eseri aulki, banku edo esterian bizkarra tente duzula, baina inongo tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdien artean, triangelu bat eginez eta gogoratu, lesiorik baduzu, jar zaitez eroso. Hastera goaz! Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta zure burua. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Ekarri gogora ondo tratatua sentitu zaren egoera bat. Imaginatu egoera eta aldi berean ohartu nola sentitzen duzun zure gorputza. Baliteke gorputzean sentsazio biguina izatea, zerbait atsegina. Ezer berezirik sentitzen ez baduzu, ez da ezer gertatzen.
imaginatu norbaitek begirunez eta errespetuz tratatzen zaituen egoera hori. Jarraitu arreta jartzen xehetasunetan eta behatu esker oneko sentimendurik sortzen zaizun. Senti ezazu gorputza eta burua. Esker oneko sentsaziorik duzun. Jolastu oroitzapenarekin eta esker oneko sentsazioarekin. Saiatu ahalik eta garbien sentitzen egoera eta esker ona. Esker onarekin zauden bitartean, esan zeure buruari, esker ona. Oroitzapeneko irudiak joaten utzi, eta esker oneko esperientziarekin gelditu. Buruan zein gorputzean. Eta argi eta garbi esperimentatzen duzun bakoitzean, esker ona esan zeure barnean.
praktika ezazu, astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean, gorputzean zein buruan, esker ona, esanez. Orain, begiak ireki eta hasi poliki gorputza mugitzen. Zer moduz sentitu zarete? Geroz eta hobeto, ezta? Gorputzaldi on horrekin jarraitzeko, lasai emango diogu amaiera gaurko saioari. Hurrengoan ere, hementxe elkartuko gara, adin berri saioan. Eskerrik asko.